Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Binaixa Gartzia, Nafarroako koru zuzendariaren elkarteko lehendakaria, eta Enrique Solinis eta Miren Zeberio, Euskal Herriko Orkestra Barrokoko sortzaileak izango ditugu gurean. Horren aurretik, has gaitezen eguneroko edukiekin. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroako 15 urte betegabeko haurren ia erdiak euskara ezagutzen dute. Lehenengo puntuan, gobernu forala hizkuntza honen balio soziala eta kulturala nabarmentzeko kanpaina bat sustatzen ari da. Bigarren puntuan, hezkuntza eta gizarte eragileak, familiak D eredua aukeratzera eta exekutiboak aurre matrikulazioen 130% hartzen duen eredua sustatzera animatzen ari dira. Argazki nagusian, eskerrak Brauliori eta klubari gaur hemen egoteko egindako ahalegin guztiagatik. Irrikitan nago hasteko ziurtatu zuen jokalari berriak. Honen titularrean, Raul Morok dio, osasuna da nire konfiantza berreskuratzeko leku egokia. Eskuin zutabean, alde batetik, Nafarroak etxebizitza hutsen aitortza arinduko du. Bestetik, Guelbenzu zinemaren berrikuntzak Milagrosaren eraldaketa markatzen du. Jarraian, Oliver Laxeten Sirat filmak 2 Oscar izendapen jaso ditu. Erdialdean, horiz, turismoak enplegua sendotu du Nafarroan ia 20.000 langilerekin. Errege eta erreginak lurraldea, berrikuntza eta esaterako eguzki eklipsea bezalako esperientzia berriak lotzen dituen turismo proposamena bisitatu dute Fiturren. Goian ezkerraldean, Huelban dolua, Adamuzen hildakoei agur esaten dietenean. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 3 urtetan bikoiztu egin dira eraso eta lapurretengatik egindako atxiloketak Iruñean. Irudi nagusian, Raul Moro, atzo El Sadarreko aurkezpen ekitaldian. Jokalariak dio osasuna dela leku egokia. Lerroburuaren azpian, gidabaimenaren trafiko ilarak eragindako biktimak. Irudi nagusiaren azpian, Ukraina, Errusia eta AEBak lehen aldiz bilduko dira bakeaz eztabaidatzeko. Goiko aldeko berrietan, alde batetik, kritikak bizikleta elektrikoen akatsengatik. Bestetik, beldurra Iruñeko hirigunean itzalaldi batengatik. Eta azkenik, hiri bat 60 txuletoirako madotzen. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zelenskik Ukraina, Errusia eta Ameriketako Estatu Batuen arteko bilera iragarri du. Bake negoziazioak hasi zirenetik 3 aldeko lehen elkarrizketak dira eta kritika gogorrak egin dizkio Ukrainako buruzagiak Europar Batasunari. Argazki nagusian, Israelek kazetari gehiago hil ditu eta Trumpek bake kontseilua abiarazi du. Ziezan hildako beste 3 kazetariekin 253 iritsi da genozidioak hildako kazetarien zenbakia. Hurrengo egunean, Donald Trumpek bake batzorde paraleloa aurkeztu du, gai hauetan esku hartzea estandarizatuko duela aginduz. Ezkerraldean, Bizkaiko 4 eskola beste batzuetan integratuko dira ikasle faltagatik. Behekaldean, batetik, Solariako kargudunen kontratazio publikoengatik EH Bildu kontu eske. Bestetik, Euskal Pilota Federakuntzako Mitxelenak dio, urtebete daramagu normaltasunez jokatzen. Berria egunkarian, berriz, honela dio lerroburuak. Hego Euskal Herriko medikuek astebeteko greba egingo dute hilero. Otsailean hasita, 5 hilabetez egingo dituzte grebak, datak dagoeneko finkatuta daude. Estatutu propio bat eskatzen dute medikuek, euren ardura eta baldintza bereziak aintzat hartuko dituena. Argazki nagusian, Jon Olivares, Dorleta Urreta Bizkaia, Candido Uranga, Aitor Beltran eta Inigo Gastesi. Honen titularrean, 7 urte zigorra onartu edo laguna saldu. Basauriko sozialantzokian estreinatuko dute gaur Agurtzanein Txaurragaren azken antzezlana. Eskuineko berrietan, Jaurlaritzak bateratzeak egingo ditu Bizkaiko 12 eskola publikoetan. Azpian, Pasaiako portuko agintaritzak akordioa lortu du Eskalerilaseko 3 familiarekin. Jarraian, lehen aldiz Europar Batasunak argindar gehiago sortu du haizearen eta eguzkiaren bidez erregaiekin baino. Ondoren,
Sinersek 16 izendapen lortu ditu Oscarretarako, historian film batek jasotako gehien. Irudi nagusiaren azpian, Danimarkak ontzat jo du NATOk eta Trumpek Groenlandiari buruz hitzartutako akordioa. Eta goikaldean, GKS-ko kideak, Saioa Galarraga eta Joanes Velázquez. Beharrezkoa da indar erakustaldi bat egitea faxismoa normalizatu ez dadin. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian. Txerri hiltzea, sukalderaino iristen den tradizioa. Lapiko artean ibili gara Julen Urtasun sukaldariarekin. Gaurko atalean txerri hiltzea hitz egin dugu eta Otsagiko Bordaxeki proiektua ezagutu dugu. Eskuineko berrietan, goikoan, Antonio Casado de Rocha. Softwarea ez da inoiz neutroa, bere arkitekturak eragin zehatz bat dauka. Zinema eta zientzia zikloaren eskutik, The Social Network, sare soziala, proiektatuko da gaur Golem Baiona zinemetan. Facebooken sorrera kontatzen duen David Fincherren filma. Behekaldean, Joyce, Ernaus, Wallace eta Ogawa Txantreako auzotegiko irakurle eskolan. Inigo Satrustegi editore eta idazlearekin hurrengo hilabeteetan partekatuko diren liburuak errepasatu ditugu. Urte berriarekin batera, Txantreako auzotegi elkarteak bere irakurle eskola martxan jarriko du berriro. Euskaraz izango dira saioak arratsaldeko 7:00 eta sarrera librea da. Orain, gaurko eta asteburuko eguraldi iragarpenak ikusiko ditugu. Giro lasaia eta ostarte zabalak. Goizaldean pasaden frontearen ostean, oro har giro eguzkitxoa izango da, eta hego haizea ibiliko da. Haize begietan harrotuta, batez ere mendebaldeko haizeguneetan. Temperatura maksimoak atzoko balio berdintsuetan geldituko dira. Arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeiak ugarituz joango dira. Lainotuta gelditu arte eta han eta hemenka zaparrada txikiak egingo ditu. Batez ere barnealdean eta bereziki gauean Nafarroan, Pirinio inguruetan. Orduan elurkota 1000 metro inguruan kokaliteke. Larun batean, giro ezegonkorra eta hotza. Goizean, oro har, hodeitza nahiko zulatuta egongo da, eta litekeena da ateri egotea. Eguerdirako, ordea, fronte bat iritsiko da, eta ondorioz arratsaldean zaparradak botako ditu. Mardulak izango dira eta ekaitzak ere jo dezake. Temperaturak behera egingo du, eta elurkota 700-800 metro ingurura jaitsi daiteke. Barnealdean izotza egin dezake. Haizeak gogor joko du, batez ere ziertzoak Ebro ibarrean eta mendebaldeko haizeak kostaldean. Ongi etorri Binaixa, gurera gaur. Mila esker zuengatik, gonbidapenagatik eta proiektuan interesatzeagatik. Noski baietz. Konta eguzu pixka bat, orain kabia da sortu duzuen elkartea edo, behin sortuta nola sentitzen zera? Ni oso gustora edo ilusioarekin ere proiektua aurrera eramateko, lehenengo publikoan azaldu dugu, bagatoz aurretik 6 bat hilabete gure artean lantzen, eta orain gustora lanean jartzeko gogoarekin. Hori, bada galdera bat galdetu nahi nizuna, esan duzu 6 hilabetera mezkizuela lanean, baina horren aurretikan momentu bateko ideia bat izan da, edo izan da zerbait gutxinaka evoluzionatzen jundeena, edo nola izan da? Gutxinaka jungera bi zuzendari bat zen, eta esaten gure arteko konexiorik ez dago, eta beste zuzendari batekin, eta faltako litzake, goazen juntatzea, bileratxo bat egitea eta gure artean hitz egitea zerbait egin behar dugu, oraindik ez genekin zer. Eta 12 bat zuzendari juntatu ginen hasiera batean, eta ideia eman genion, edo aurrera atera genuen lehenengo elkarte hau, edo koru zuzendarien elkarte hau. Orduan, nabaritu zenuten utxune bat edo zegoela, ez? Hori da, batez ere, gure lau zutabeak dira lehenengoa gure artean ezagutzea eta komunikazio bat egotea, bigarrena formazio bat eskaintzea zen, ikusten dugula Nafarroako zuzendarien adina goraka doala eta gazteak falta zaizkigula, eta baita ere, adibidez, eskoletan badago
musikako irakasleari tokatu zaio abesbatza. Eta ez du ideiarik nola zuzendu, hoientzako ere formakuntza bat eskaintzea, gero baita aholkularitza, 3. zutabe izango litzake, aholkularitza bat eskaintzea, bai aholkularitza espezializatuekin, eta azkena informazioa ematea, berriak, eta edo lehiaketaren bat dago, edo subentzioren bat, hori helaraztea. Orain, galdetzen dizutenean, zer da kabia? Zer da zuk ematen duzun erantzuna? Kabia da, arrautzak juntatzen dian bezala, hor konexio puntu bat. Nafarroako koru zuzendarien arteko konexio puntu bat, gure kezkak, gure zalantzak, horiek elkarbanatzeko, eta denon artean aurrera atera izateko. Izena bada nahiko simbolikoa ez irudi horrekin, eta hori politazan, bai. Eta orain arteko prozesuan eukidezuen sorkuntza honetan, zein izan da eukidezuen gauzarik politena? Politena? Izena bera bilatze hori bai izan dela, arrautzak badaude kabian eta gero irtengo dira, baina badute aman komunean edo izandako momentu hori edo, eta gero gure artean ezagutzea, zen aurkezpenean ere niretzako aurpegi berria asko egon ziren, baina beraien arteko elkarrizketak eta olako grina nabaritu zen aurkezpen horretan, bai. Kuriosidadez, nola antolatu zenuten izenaren bilaketa? Ideia etorri zen, olako beltzez jantzita goazenez zuzendariok, bai izan zela adibidez, ze txori izango ginateke, dana beltzez jantzita, eta pentsatu genuen belea, ez? Baina beleak izena etzen oso, ez dakit. Eta orduan esan genuen, goazen ari hortatik tiratzea, eta kabia izena sortu zen, eta gustoko izan genuen denok. Eta hasiera guzti honen zailena, zer izan da? Zailena? Erabakitzea edo goazen aurrera ateratzea eta proiektu hau ja martxan jartzea, zen geratu gintezken ere pentsaketa horretan zer egin genezake, eta baina ez esan dugu, goazen elkartea ja presentatzea, eta orain ja oinez hasi gerala, jungo gea aurrera pixkanaka. Oztoporen bat edo aurkitu duzu agian? Bueno, oztopoa batez ere ez atera, bai atera, hor duda horretan egotea, ez? Baina esan genuen ez aurrera eta jungo gea. Seguraski hankasartzeak ere egingo ditugu, baina hankasartze horietatik ikasiko dugu eta aurrera jarraituko dugu. Eta zer eman zizuen, zalantza hortan atera ez atera, zer eman zizuen indarra esateko, venga, aterako dugu hau eta... Nik uste behar genuela gure arteko konexiori, eta orduan kanpotik gu pixkanaka proiektua azaltzen genien beste zuzendari batzuei, eta interes hori ere esan genuen. Behar dugu ja hau plazaratu, eta besteak ere gure babesan edo gure kabiaren parte izatea. Kabia, izena garrantzitsua dela aipatu duzu, eta ez belea, ez... Kabia pertsona bat izango balitz, nola izango litzake pertsona hori? Pertsona bat nik uste beso luze batzuekin, olagarro bat bezala imaginatu ezaket, baina bai Nafarroako eremu guztia besarkatzen duena eta batzen duena. Ze identitate edo balorea dirazi nahi dezute? Guk batez ere formakuntza hori sortu eta denon artean zabaldu gure baten batek balin badaki zeo zer adibidez zuzendari batek badaki frantsesa oso ondo. Baina beste bat ez da usartzen bere repertorioa frantsesa lantzea. Konexio horretan, adibidez zuzendari hori frantsesa badakina bestearen korura joan eta erakustea pronuntziazio frantsesezko pronuntziazio hori orduan. Bai konexioa eta elkarbanatzea denon artean. Bi norabidetako lankidetza hori lortu nahi dugu. Nori dago zehazki zuzenduta kabia? Zehazki Nafarroako koru zuzendariei. Bai Nafarroako abesbatza bat zuzentzen duten zuzendariei, edo baita Nafarroakoak direnei. Eta gerturatzen den norbaitek zer aurkitu dezake bertan? Bertan,
lehenengo ezagutza gure arteko konexioa zen adibidez proiektu bat prestatu nahi dut eta elkartruke bat beste norbaitekin. Hor ezagutu behar da beste abesbatzeko zuzendarian orden eta ideiak elkarbanatu. Baita kursoak eta formakuntza hori egin nahi dugu bi alorretan zehar, adibidez kurtsoan zehar 4 larunbata eskainiz, eta hor izan daiteke bai oinarrizkoa den formakuntza bat gestoari buruzkoa, edo bigarren maila batekoa ja gestoa kontrolatuta dakazula repertorioa lantzea, eta baita esan dugun hori, ez? Egongo diala zuzendari batzuk zerbaitetan adituak, eta gerturatuko direla beharren arabera abesbatzetara zen. Abesbatza oso bat mugitzea puntu batera, zailagoa da beti zuzendari bat mugitzea baino. Gero, informazio elkarbanatzea, zen adibidez duela gutxi hemen Nafarroako Pello Ruiz zuzendariak 2 sari irabazi ditu, hori gustatzen zaigu elkarbanatzea ere, ez? Eta informazio hori jakitea, edo diru laguntzaren bat eskaintzen da zuzendari bideratutakoa, abenduan egon zen Espainiako koru zuzendarien elkarteko diru laguntza bat, hori adibidez elkarbanatzea denon artean, eta hori, aholkularitza batez ere guk aholkatu dezakegu zerbait, baina alor teknikoagoetan edo topatu ditugu aholkularitza zentro batzuk ja hortara dedikatzen dianak, eta askotan fakturak edo zalantzak eta horiek nola soluzionatu, hori bideratu nahi dugu. Denetarik orduan. Bai. Proposatzen dituzen formakuntza horiek, zuek ematen dituzue edo beste kanpoko norbait ekartzen duzue edo nola funtzionatzen duzue? Bietatik egin nahi dugu edo bai gureak, zen zuzendariok ere hemen bertan badago materia ona, eta baita adibidez kanpoko zuzendariekin edo kanpoko batzutan konposagileekin ere interesgarria dira olako formakuntza. Igual ez larun batetakoa, baina olako elkarrizketa edo tailer batzuk, orduan, bai, denetarik. Baina badago, hemen bertan badago materia. Bai. Eta zuzendariez gain zer eskaini dezake kabiak mundu koralean? Nik uste dut proiektuak eta kultura aurrera eraman alizatea. Azkenean, konexioa badago gure artean, egongo da proiektuak aurrera, hitz egiten bada, gauzak aurrera eramango dira. Baina bai orain arte, sentitu gerala, bakoitzak bere korutxoarekin, aurrera eraman nahia, baina ondokoak ezakit zer egiten duen, ezakit ez da norden, orduan, bai, amankomunean jarrita gure zalantzak edo proiektuak, nik uste Nafarroako kulturan nabarituko dela. Bai, agian zuzendariak berak komunikatuta, nahi gabere, abesbatza berare komunikatzen da, ez? Hori da. Bai, azkenean gu bagera txalupa horretako edo parte, eta gure arteko komunikazioa garrantzitsua da kultura musikaren alor txikitxo hau aurrera eramateko. Zer moduz ikusten duzu, aipatzen duzu zatitxo hori, ez mundu korala nola ikusten duzu, zer moduz? Ondo, bai, ikusten da badagola jendea, baino beti gure koralisten edadea edo geroz eta gorago da. Ikusten da gazte falta dagola, horregatik leheno komentatu dugun formakuntza hori musika eskolatan, konserbatorietan irakasleei, adibidez ezakizte eskolan, tokatu zaio musika irakasleari koru eramatea. Eta nik ezakit nola zuzendu ezer. Horri formatzen badiogu gazte horiek jarraituko dute gero pixkanaka mundu koral hori mantentzen eta iritsiko dira helduen koruetara. Orduan ikusten dugu ere oso garrantzitsua dela hasierako urte horiek eta urte horien zuzendariak edo. Badago konpositore eta hungariar bat, Kodai, berak esaten zuela eskoletako irakasle garrantzitsuena zela musikakoa. Hor beste egitura bat dakate behaien ikaskuntzan, baina horrek albidetuko du bizitza edade guztietako koralistak edo egotea. Orduan horregatik iruditzen zaigu formakuntza irakasle horiei edo zuzendari horiei beharrezkoa dela.
Orduan badezue asmoa, abesbatzetatik kanpo agian musika eskolekin edo beste instituzioekin harremanak lotzeko, ezta? Hori da bai, edo eskolekin, edo batez ere irakasle horiekin, sentitu daitezkela galduta momentu batean. Eta orduan, holako formakuntza horiek eskaini, behaiek kapaz edo aurrera eraman ahal izateko abesbatzak. Esan dezakegu, kabiagian ere badela, mundu koralak izan ditzaken arazo edo etorkizunari begirako arazoak konpontzeko bidetako bat. Hori da, batez ere, zuzendariai begira, utxune horiek bete nahi ditugu, eta guk topatzen ditugun utxune horiek bete, inkluso oraindik agian utxuneren bat ez dugu topatu, eta ongi etorri dia iritziak, horiek horri aurre egin ahal izateko. Gaur egun, komunitate koralak zer rol dauka gizartean? Gaur egun, nik uste dut, badela herrietako beste kultura arlo bat, batzutan ez ezaguna, eta bai egoten dela herrietako adibidez festetan edo urteroko kontzerturen batean, eta askotan egon da elizari oso lotuta. Orduan, batzutan separazio hori egitea, beste kasu batzutan amankomuna izan daitekela koru horren jarduera edo, baino zaila egiten da. Eta badago eliz musika oso polita dena, eta gozada bat dena kantatzea, baino bai separazio hori egitea batzutan oztopo dela norbait abesbatzen mundura sartzeko. Orduan, ikusi ere badaudela hemen gospel koruak, badaudela elizetan ezerrez kantatzen ez duten koruak, badagola edonorentzako korutxoren bat hemen Nafarroan. Hori galdetu nahi nizun. Koruek badaukate, ez bakarrik elizako musiko badaukate, nik uste kanpotik ikusita, itxura agian tradizionala eman dezakete, edo, ezagutzen ez duenarentzako nik uste bai eman dezaketela itxura tradizional bat. Zuk uste duzu koruak izan daitezkela euskorrak eta berritzaileak eta... Nik uste dut baietz, bai. Geroz eta errepertorio gehiago dago adibidez euskal musika korura eraman da, guk baditugu Kentzazpiren abestiak, badaude Gatiburen abestiak, koruan kantatu daitezkenak, inkluso normalean akapela edo instrumenturik gabe izaten den abestia, pianoarekin lagunduz gero, jantziagoa da. Eta inkluso abesti horiek kantatu daitezke, bajista, gitarrista eta bateria batekin, abeslaria bat izan partez, izango dira hainbat ahotsetara koru osoa. Orduan, badaude proiektuak, bai igual tradizioa oraindik badaramagula atzetik, baina badago bai. Zuk aipatu didazu Leitzako abesbatzako zuzendaria zerala, eduki duzu horrelako proiekturen bat edo horrelako zerbait egin duzu? Ni daramazkidan 2 urte hauetan ez, baina bai kontatu izan didate, noiz den kontzertu bat gaztetxean eman zutela. Orduan, bai gu ere ezin dugu geratu eta esan, etorriko dira gazteak, ez, gu ere joan behar dugu gazteen gana, adibidez kontzertuak gaztetxetan ematez. Eta baita elizetan, hori ere, hor gu bagabiltza alde batetik bestera, eta gustora. Gero ere geroz eta beste elkarteekin, adibidez dantzariekin, edo herriko txistulariekin, edo kontzertuak eginez gero, beti publiko handiagoa da, eta geroz eta jende gehiagok ikusi, pertsona abeslari gehiago lortzen ditugun gure koruetan. Esango zenuke geroz eta zailagoa dela agian gazteengana gerturatzea? Gerturatzea agian bai, baina bada ere momentua gazteek badutela formazio musikal handiagoa. Badago, gaur egungo gazteak asko pasa dira musika eskoletatik, badakite irakurtzen musika, eta orain gu lanean gauden helduekin, berez zailagoa da, zen ez dakite musikarik irakurtzen. Orduan, pena da, musika irakurtzen dakiten gazteria hori, adibidez, igual agian instrumentuetan sartu dira, baina ez etortzea mundu koralera. Badago ere hor oztopo bat, izan daitekeela mutiletan ahots aldaketa, batez ere dela gaztaroan, eta orduan gaxuak gehatzen dira nota bakarra kantatu izatea, ahots zuritik pasean, gehatzen dira nota bakarra aldute kantatu, gero bi gaxuak, orduan ulerkorra da hori ere, baina behin aldaketa izan da,
Koruak beti gaude irekiak edonori. Esango zenuke, nik agian ikusten dut gaur egungo gizartearekin eta emagun abiadurarekin eta dagoen musika kopuruarekin agian zailagoa da abesbatzako erreferenteak topatzea inguruan. Bai, eta gero ere ez da bapateko erantzuna edo ez da bapatean lortzen den emaitza. Bada, ensaioetan disiplina bat behar da, astero behin edo bitan ensaiatu behar izatea, klaro, jende asko da ere, orduan horrek bai oztopatzen dula, adibidez gaur egun gizartean dagoen bat-batekotasun horretara ohitura hori. Baina bada ere mundu bat edade guztietako jendea batzen garena eta behin kontatzen zuen zuzendari batek, berak badu koru bat 12 urtetatik 18 urtetara. Eta sartzen ziren 12 urtetako neskak, zen nesken korua da, klaro, 18 urteko neskei entzuten zieten, selektibidadea dakat, ez dakiz ze karrera erabaki behar dut, 12 urtekoak ez zuen ez da planteatu, eta orduan etxera joan, eta gurasoi kontatu, ze pasatzen, nik ere karrera ja erabaki behar dut, eta gero gurasoiek zuzendariari deituta, etorri zait alaba, kezkatuta ze karrera erabaki behar duen bata beste, eta badago intergenerazionala den elkarrizketa horiek, eta oso interesgarriak dira askotan. Eta zerbait uste duzu aldatu behar dela mundu koralean? Nik uste dut bai behar degula freskura pixkat, eta proiektuak gaur egun arte kontzertu asko izan dira oso korua da aktiboa eta publikoa da pasiboa, eta listo. Ikusi eta entzun eta etxera. Orduan bai egin behar dela aldaketa hori, nolabait buelta bat eman behar zaio, pentsatzen jarri behar da, publikoari parte hartu arazi, adibidez, Gabonetako kontzertua izan genuen Leitzarrekin, eta kontzertu klasikoa izan zen. Eszenarioan abeslariak, publikoa beraldean. Eta orduan, bai egin nuena izan zen, azkeneko kanta, ator publikoari kantatu arazi. Orduan, ja badago konexio puntu bat, edo publikoak esan dezake, ni ere kantatu nezaken hor. Hemendik urte betera, agian eszenatokian egon naiteke. Orduan, hori da minimoa, baina zerbait gehiago egin beharko genuke. Publiko hori eserlekuetatik atera eta parte hartzeagoa izan, zerbait egin behar da. Eta kabia izan daiteke freskura hori ekarri dezakeena mundu koralera? Batzen bagera eta gure zalantzak edo amankomunen jarreaz, gauza da hitz eginez, bildu eta gure ideiak bota, mai gainera, eta hori izan daiteke puntua. Oraingoz, kabian zenbat zuzendari elkartu zerate? Oraingoz, 12 fundatzaileak, eta aurreko aurkezpenera 30-40 bat etorri ziren, eta gaur egun zehatz-mehatz ez dakit, baina horietatik inskripzioa edo eman dute, eta behin inskripzioak izan da, jungo gera pixkanaka. Behaien lehenengo gauza egin nahi deguna da, inkesta bat bidali berai ze behar nabaritzen dituzten, zen, klaro, gu juntatu dozena bat hasieran, eta gure beharrak edo ikusi ditugu, baina adibidez, etortzean musika eskolaetako edo konserbatorietako irakasleak, esan dezakete, ez gure beharra da, horri erantzutea. Orduan, irekiak gaude oraintxe bertan, Eta aurkezpena duela, 10 gutxi egun egin duzue, baina daramazue hilabete batzuk lanean. Oraingoz, pozik zaudete sortzen ari zeratenarekin? Orain juntatu argera berriro aurkezpenaren boom horren ostean juntatu argera, eta ja berriro bideratu gure inkestan jasoko ditugun ideiak eta dena bideratzen joan, eta gustora eta gogoz gaude, Zer esango zenioke oraindik kabiara gerturatu ez den zuzendari bati, edo kabia ezagutzen ez duen norbaiti? Gu koru zuzendarien elkarte bat garela, eta gure helburuetako bat dela gu danok ezagutzea, eta hor sortzen den konexiotik gero zabaltzea.
bai kontzertuak egiteko, bai formaziorako, orduan oso proiektu interesgarriak direla eta ez gaudela itxiak ere ez gure ideietara, orduan aportatu dezakela eta oso ongi etorria dela proiektu honetara. Bai. Eta pixka bat orokorrera jota zu, dagoeneko nik uste badaukazula hots bat, Leitzako abesatzako zuzendaria, orain Nafarroako koru zuzendarien elkarteko lehendakaria. Mundu koralean ez dagoen pertsonan norbaiti edo musika korala entzuten ez duen norbaiti edo zer esango zenioke? Koru batera sartzean komunitate bat eta familia bat topatuko dula. Badago beti baten bat igual berarekin etzean eramango, baino topatuko duzula zure interes berdina duen pertsonak eta inkluso koralista batek kontatzen zian aurrekoan. Nik leno herrian enintzan pintxopotera ateratzen, baina koruan nagoenetik nire kuadrillatxoa dakat eta pintxopotera ateratzen naiz. Orduan, badagoela hor ideia mankomunak ditugun batzuen bilgune bat eta beti musikaren inguruan eta ondo pasatzeko momentu badala, disfrutatzeko eta bai, desiatzen gaudela dena. Nahi eta nahi gabere bai, zerbait amankomunen izateak ere elkartzen zaitu, eta horrek nik uste laguntzen duela. Hori da, batez ere musika hain edatua dagoen gaurko gizartean, hori sortzea da, ja ez da ere entzutea eta pasibotasun hortatik ez, sortu egin behar da eta exigentzia horrek hobetzera eramaten zaitu. Zein da zuk dezuna ametsa Kabiarekin, proiektu honekin? Nik uste urte askotarako proiektu bat izatea, erreferente ere beste erkidegotan aurrera eraman izateko, eta sorkuntza puntu bat izatea. Ez da ni elkarte hontara apuntatu naiz eta beraiek egitea dana, ez denon arteko sare bat sortzea eta gero loratze hori edo sortzea. Azken galdera aurretik, zerbait kontatu nahi duzu, zerbait aipatu nahi duzu elkarteari buruz, mundu koralari buruz, azken mezu bat bideali nahi duzu? Mundu korala dagoela zain, eta zuzendariok gaude zain ere. Bai gure aldetik ere hori leheno esan dugun hausnarketa hori egin behar degula jendea erakartzeko eta gure proiektuak eta gure koruak jendearen gana iristeko eta talde lanean gozatzeko edo talde lana eginez gozatzeko pres gaudela, hortara dedikatzen gera eta. Azken galdera, Kabia deskribatu zazu 3 hitz elabita, 3 hitz. 3 hitz. Bata izango litzake konexioa, bestea evoluzionatu nahia edo evoluzioa deituko diot, eta azkena konexioa, evoluzioa, eta ez dakit hitz batean nola esan, baina rollo ona egotea gure artean, ez egotea liskarrak gure artean, beti aurrera eraman, alden hobekien eta ondo pasaz. Oso ondo, mila esker, gogoz eta guzti galitu nahiz, ni mundu koralean sartzeko, hasi que, agian elkarriko ziko dugu berriro. Oso ondo. Mila esker etortzeagatik eta... Mila esker zuei zuei. Aurreztu, ala inbertitu, aukeratu dena. 50-50, funtsa gehi gordailua. Informazio gehiago, laboralkutxa.eusen. Ongi etorri gurera Enrique Solinis eta Miren Severio, zer moduz? Oso ondo, Enrique asko. Eta zuek? Ondo. Zuek hemen izan da hobeto. Konta iguzu lehenengo eta behin ikusentzuleren batek ezagutzen ez bazaituzte, zer da Euskal Herriko Orkestra Barrokoa? Da sortu dugun orkestra berri bat, nun jotzen da mazazte basotzegarren mendeko musika, garaiko instrumentuekin eta garai horretan egiten zen bezala, gutxi gora bera. Eta, orkestera zatozten proiektua, orkesteko hilabete bat besterik ez da falta, eta gainera azenolako lekuetan orkestuko ez zuen, konta eguz pixka bat nola doan prestakuntza, zer moduz horrelako leku baten orkestea?
Ba, egia esan, guk aurretik duela, ez dakit, 15 urte baina gehiago Euskal Barrok Ensemble taldean gabiltza. Orduan hau da, ez da gauza bera, noski da, orkesta bat, baina bai gure taldeakin eta azken urteetan eta azken hamarkadan igual, jo izan ditutela noizan behin kontzertuak Kursalen eta Arriaga antzokian. Eta hemen aurkeztuko dugu Euskal Herriko Orkestra Barrokoa bi hauetan. Orduan esan dezakegu, informazio berria da, oin sortu berria, ez du inork ezautzen, baina eskal konfiantza jarri dutela gugan, ezautzi dituztelako taldearekin ditugun aurreko proiektuak, eta eman digute aukera Kursalen eta Arriagan orkesteko, eta egia esan lujo bat gutzat orkestuan izatea. Eta aste honetan elkartu geha, galdaka honen egonaldi bat egin dugu, 3 egunez, elkartu geha musikari gehienak, eta arrasiran saiatzen eta proiektuari forma ematen. Ez da erraixaz, azkenean 20 musikari baino gehiago izango geha, dantzariak ere izango geha tartean, Siberuko berritza taldekoak, eta, proiektu handia da. Orduan, baina oso ondo da, saioak eta kontentu da izan. Eta kondeguze pixka bat, zer da aurkeztuko duzuen proiektua? Aurkeztuko dugu Maskarade izeneko proiektuan. Hor uztartzen dugu 17. mendeko Europan kompositore batzukola konposatu zituztenen musika, Maskarada entzako. Maskarada esan batez be kortetan eta ekitaldi edo espektakulo modukoa. Eta guk jaso ditugu Frantziako Jean-Baptiste Lully eta Mare kompositore horien musika batzuk, eta Inglaterrako Parcel eta Arzonen beste musika batzuk, eta dana gitaratu dugu gero iparraldeko Maskaradako doinu batzuen tartekatzen, ez? Horregatik nahi dugu pixkatola uztartzea eta sugeritzea edo ikusarazi nahi dugu entzulei nola zeharremana dagoen musika herrikoia eta kulturen artekoa nolakoa dan eta joan etorri horiek nolakoak dien musikan bitartez haiek gero gutxi gora dubitazioak egiteko, baina guk jartzen dugu pixkatola errez disfrutatzeko eta gero hori ikusteko. Aipatzen duzu ez, Europako gortetan eta agertzen ziren doinu batzuk lantzen dituzuela. Zenbaterainoko garrantzia dauka zuen proiektuarentzako kontekstu historikoak? Oso handia. Berez, guk uztartzen dugu musika, historia eta musika. Eta kasu honetan, guk Euskal Barroko Ensemble egin dugun bezala beti gure kulturarekin harremana daukan zerbait bete aurkezten dugu. Kasu honetan, eta Luis Amalgarren gortetan zeuden musikari asko Euskal Herritik iparraldetik anola juntzien, gehiena dantzari ziren, eta haiekin batera etorriko melodia truke hori, ez? Hori gertzen da, zu jotzen baldin bazu adibidez, barroko garaiko musika batzuk gorte hortan entzuten ziren, eta gero adibidez, maskarada batea joten baldin bazea, paraldeko maskarada joten baldin bazea, horre segurazki igerriko zu harreman bat, ez? Niko melodia batzuk, Air de Pais izeneko maskara jatzen den doinu hortan, tarte bat adibidez gorazte dizu nola da, Sartu entierren tereuna, ez? Eta harremana oso zuzena zen, eta kultura edo euskal kultura jorratzeko beste modu bat, ez? Eta pixkat argitaratzeko eta azpimarratzeko harremana daukeen Europako konpositore handien horien musikarekin. Eta, aipatzen dituzue herriak eta badagoela lotura bat barrokoarekin eta gaur egungo herriarekin, eta aipatzen duzu ere gustatuko litzazuekela herrietara hurbiltzea edo herriari hurbiltzea. Zein da Euskal Herriaren papera zuen proiektuan?
Bueno, gu Euskal Herritarra gea, asko orkestan parte hartzen du, bueno, musikarien esango nuke erdia gutxora bera, partaien erdia Euskal Herrikoa da, besteak ez dira Euskal Herrikoak. Baina, bueno, asko formakuntza jaso dugu atzerrian, edo asko lan egin dute atzerrian denbora askoz, edo Espainian, beste lekuetan, edo jarraitze dute. Eta hemen bertan ez dago formazio estable antzeko bat musika orkesta barroko moduan, ez? Egia da, bai gero eta gehiago, programazio orokorretan, Baluarte, Kursale, Arriaga edo lako jaialdietan eta daudela orkesta barroko deixente programazioan, ze egia da, garai hortako musika jotzeko, mugimendu hau interpretazio historiko hasi zen, 60-70 hamarkadan pixka berreskuratzeko repertorio hori garaian jotzen zen bezala jotzea, ez? Ez instrumentuak, ez interpretatzeko moduak ez daukate zer ikusi di, garai romantikoko jotzeko moduarekin. Eta urte luzetan zehar, orkesta romantiko, orkesta sinfoniko normal batek esan dezagun, interpretatu ditu barroko garaiko pieza horiek, baina horraz izan mugimendu bat, ikusteko benetan beste instrumentu batzuekin, beste kolore batekin, beste jotzeko modu batekin jotzen zela bere garaian, ez, musika hau. Orduan hori, eta horre badagoka jarraitzaile deixente, zegia da beste jotzeko modu badala, beste guztiz ezberdina. Eta ikuslego aldetik badago eskaera nola baitez, Euskal Herrian ere, horrelako orkestak eta repertorio hau egiteko modu horrena, baina gehienetan kanpoko taldeak ekartzen dituguna, ez? Eta orduan pixka errebindikatzea guretzat, hemen ere bauzkagula musikariak hortan espezializatuta, eta gustatuko litzaigukela ez beti kanpora joan behar izatea jotzera, ez? Nik adibidez pasadan asteburuan Bienan Kontzerthausen jodet, oso gustora, oso ondo orkesta batekin, baina askotan esatezu eta hau bera beti hau kanpoan egin behar dugu. Ez? Osea, hau da gure herria, hemen bizigea, eta nahi genuke zerbait hemen bertan ere eskaini, ez? Pixka bat aldarrikapen bat, ez? Euskal Herrian ere orkestra barrokoak badutela zer esana. Nik uste baietz. Hori da bintza saiakera edo nahi dugun esperimentua, gero ikusiko da zerateatzen den edo. Bilatzen duzue publikoarekin kontakturen bat edo harremanen bat? Bai, Galdaka honen genuen, Galdako udalak laguntzen digu, aurten, eta indegu aste honetan ensaio irekia, da hor bertaratu ziren, decente, bastante decente, eta oso pozik, jendeak entzungo bazun edo jendeak entzutean musika hau oso gertukoa da, oso erresa, alaia, eta jende asko gustatzen zaio. Eta azalpenak jasotzea, musika horren inguruan, instrumentuen inguruan, eta otsailean ere kontzertu aurretik beste egonaldi bat egingo dugu Galdakaon, eta han ere eskainiko ditugu beste entsaio ireki batzuk, segurazki, igual publiko gazteagoarentzako, ikasleentzat, edo hori zehaztu behar dugu. Zein da orkestrak atzean daukan kulturaren ideia? Galdera zaila, guk danetarik entzuten dugu eta jotzen dugu, herriko musika, ekialdeko musika, musika klasikoa, kontemporane dana. Gutzat importantea da geure eskaintzea. Badao panorama honetan eta kritika modun esan daikegu gaur egun ere ustez Euskal Herrin bizigea Euskal Popan menpe, dana popa da, mozorraturik bai ala ez, baina dana azkenean musika, hemengo euskal musika, hitzaz aparte, soinua melodiak eta koloreak hemen Lituanian, Rusian, Estatu Batutan edo Hego Amerikan igualak dire, eta nik uste hau gertatzen da musikan hamburgueseekin gertatzen den bezala. Iruditzen zait
janari azkarroietako komida rapida izeneko gauzak aia eskaintzen musikan, eta bai guzti gustatu zaigu hamburguesa eta ketchupekin noizean behin, baina egunero jateko gartzen nahi gea beste produktu batzuk. Hori da, pixkat musikan gertatzen den bezala, ez? Badaude musika kristonakola gure tradizioan eta gero bai egindakok, aspalditikan, eta galtzen nahi gea hori, negozio eitxarren. Piskat, ez da hori, justo hortako ez dugu propio egiten nola Salvadoren rollo gisa, baina ikusita nola di joan gauzak eta usten dugu egiten duguna beharrezkoa da, ez gu gehalakos, baizik eta panorama honetan pisa beste kolore mota bat hola saltzeko eta gu disfrutatzeko eta jendea disfrutarazteko. Maskaradaren proiektua non jaiotzen da ideia hori? Aspalditikan daukegu burun, irutzen zaigu iparralden dauden altxorrenetako bat dela maskarada eta pastorala eta beste gauza batzuk. Eta, gure antzineko musikan bai maskarada izan da pieza edo espektakulo oso importante bat, eta ez dia parekok, baina bai esentziaz edo mamia junda aldarrikatzen da pixkatola munduaren kontraesana eta pixkat, hoi bai maskara bietan, bai kultutan, zein herriko maskaratan mantentzen da, ezta? Ordun bati horrekin jokatu nahi izan dugu, aprobetxatu bai herriko alde popularra zein kultua frentez frente jartzeko eta harremanak pixkatola azpimarratzeko kontzertun bitartez, eta dana hola. Baina guztia dana musika bitartez disfrutatzeko, ez da en plan tesis filosofiko bat. Aipatu duzue berritzako dantzariak izango dituzuela zuekin ere bai. Zer izango da, kontzertu bat, ikuskizun bat, esperientzia bat? Bueno, ikusiko da, izango da. Kontzertu bat izango da, baina bai izango ikuskizun zatia ere nolabait, dantza eta sartuko dugulako. Bai, pixkat esperimentu moduko bat da. Nola orkestra guantxe sortzen arian eta jende asko da, asto handia dira, beraz, baliabide aldetik ere ez daukagu ez arien gustatuko litzaigukien, azkenen espektakulo, esperientzia oso borobil bat egin nahi bali maezu, azkenen ideala da jende asko ikuitzea implikatuta, estena, dantza, koreografia, estenografia, argiak, orduan gure baliabidea pixka mugatu da dira. Orduan saiatuko gara, kontzertu aldetik, seguro, gure ideia orkesta bat danez, alde musikala garrantzi berezia dauka, baina saiatuko gara pixkat ikuskizun baten osagai batzuk sartzen, esperientzi polit bat izan da. Behintzat, nik uste eta orkestra barroko ortodoxo batekin konparatuz, edo kontzertu ortodoxo batekin konparatuz, bai izango du zer berezitasunen bat. Ikusiko dugu, nolateatzen da. Eta ikuskizun honek zer izango du beste edozein kontzertu barrokoren gandik ezberdina? Hoxe bereziki ez, nasketa hori alde herrikoiago eta kultuaren artean, eta hor nahastuko gehan nolait musikari ortodoxo edo klasiko barroko mundutik gatotzen da, eta herrikoiak, eta baita dantzari herrikoiak, eta musika kultuagoa, eta hori izango da. Baita ere, beste berezitasun bat orkestana da, saiatu gehala akademia moduko bat sortzen, profesional gazteentzat, musika barrokoan edo interpretazio historikoan munduan hasten ari dien edo trebatzen ari dien gazte jendeak parte hartu ahal izan dezan gurekin batera orkestan. Eta hor, webune bat sortu gendun, iaz, udazken bukaeran, eta ia esan, 15 lagunek edo izena eman dute, Euskal Herritik eta Espainitik, leku desberdinetatik, eta horietako 4-5 izango dira gurekin orkestan, jotzen.
eta hori ere interesatu zaigu. Azkenen da bestela ezagutuko ez genuken jendea, eta uste bereik ere gustora handiela ensaiotan, eta gure bai oso profesional onak, esan formakuntza oso ona daukatenak eta bar. Baina modu bate bai, pixka sare bat egiteko, beste jende bai guretzako eta bai beraintzako, jende berria ezagutzeko eta ate berriak igual dirikitzeko. Hor, imaginatzen dut, akademiak lagunduko dizuela, baina gaur egun, esan duzuen bezala, dena popa da eta hor gaude murgilduta. Zaila egiten zaizue musikari gazteak topatzea, orkestran parte hartzeko? Topatzea? Bai. Nik uste alderantziz, nik uste harrigarria izan da, denbora gutxikin ibilera esan nahi, konbokatoria azkenean izan da bilabete bateko epean edola, eta 15, esan nahi, ez dugu komunikazio lan handirik egin izan, eta alare 15 lagunek izena eman dute. Nik uste jende asko dago, jende gazte asko dago, oso ondo prestatua eta oso prest olako guztetan parte hartzeko, baina zoritxarrez aukera gutxi dira. Orduan jendeak normalki lan egin behar du egitako asko, guantxe Suitzatik itzuli dira, ikasita lan egin dute orain arte, edo Bartzelonan, edo zein ez da horretarako aukerarik. Orduan hori da ez kontua. Jendea badago. Eta obrei begira, nola egiten duzue, sorkuntzak edo nola antolatzen dituzue arregloak egiteko edo prestakuntza nola funtzionatzen duzue barrutikan pixka bat orkestra bezala? Hau da orkesta barrokoa, eta orkesta barroko normalki orkesta barroka sortzen danen eta oso gauza zaila da, orduan jotzen die betiko repertorioa, nik kokatzen dut ja preklasizismo garaien musika bera jorratzen dalako ja ikuspuntu klasiko batetikan. Gu saiatzen ari gea jotzen barroko lehenengo garai hortako musika, Filidor, Lully, dabar, eta kontatu dituzte, garai hortan partiturak ez ziren, ez kaso guztietan, gehienetan saltzen die melodiak edo partiturak edo ahotsak, ez dagokie instrumento batzuei edo zuk sortu behar dezu ensaion bitartez. Gainaz, garai hortako musikan oso garrantzia handia dauke kontinuak. Kontinuo nola baite die instrumento batzuk laudeak, arpak, organok, klabezinak, biola da gambak edabar, da instrumento batzuk bajo kontinuo izeneko hori instrumentok, eta hori die hasierako orkesta horietan aztua hitzen enborra, ez? Gero badaude biolina, biolak eta bar, adarrak diela, baina egitaratzen da dana enbor hortatikan. Orduan, hori da prueba error. Musika, ne komentutan hau, musika sortzeko eta ensaiotan gauzak erabakitzeko musika entzun behar da. Argi eta garbi, oso simplea da. Eta hori aste honetan egin dugu, linea melodika normalki daukazu egiteko biolinakin eta txirulakin, baina igual hormen jarri oboea edo traversoa edo nadalakoa. Orduan, hola, itezu zure bertsioa, barroko garaiko bertsio horietan, bertsio guztiak desberdinak die, ze dozeinekin du bere bertsioa. Eta instrumentazioa, hori da. Itxiba, gero, aurra sinfoniko romantiko batean bezala dena zehatz-mehatz daula izendatuta, zeinek zer jotzen duen hemen, jokatu dezakezu hemen. Biolin bate bakarrikin gero, bigarren bueltan, biolina eta oboea. Eta aparte tarten dago, antxiniko musikan improvisazioa oso gauza garrantzia da, oso importantea da. Eta ebai tarten badaude improvisatzeko, adornatzeko zure melodia, eta daude gauza batzuk, musika klasikoan ez ditzen ez dienak, eta horretaz aparte adibidez kasu honetan, oso importantea da gutzat, lehenengo parte hori Filidorren musikaz, bai Enrique Hirugarrena, Nafarroako Hirugarrena, Frantzeko laugarrena zana, bere korteko musikarik jotzen zituzten melodia, gu jotzen dugu kontzertu hortan, ze zeon Filidor izeneko musikari bat zeinek bildu zituen liburu baten garaiko doinu horiek, eta orduan gutzate bai importantea da berreskuratzea eta imaginatzea publikoak entzuna izango du garai hortan entzutzen musika eta garaiko modu baten, adibidez. Jendeak ikuste zen ere, zein den orkestra den atzean dagoen lana, Botako izuet beste galdera bat.
Otsailaren 26an eta 28an aurkezten duzue maskara ikustaldia, Arriagan eta Kursalen, okerrez banago. Eta suposatzen dut ez duzuela beti horrelako holtza handietan egingo. Nola moldatzen duzue ikuskizun hau beste espazio batzuetara? Bueno, egia esan, adibidez, gure Euskal Barroka Ensemble taldearen aurreko proiektuetan, egia da ditugu bersio Kursal edo Arriaga edo alako antzokietan, bersio handiagoak ez, jende gehiagokin. Egia da orkestan kontzeptua bera ja tamaina minimo bat nolabait badauka ez. Egia da, murriztu daiteke hori adibidez, esan nahi, guain orkestan izango gara 7-8 biolin, lehenengo 4 biolin demagun eta bigarren beste 4, egia murriztu dezakezu eta batzutan normalki beti aurrekontu faltarengatik eta egiten dira gauza, biolin lehenengo bat, bigarren biolin bat, biola, egin daiteke, baina hori ez da orkesta bat, esan soinua ez da orkesta batena, orkesta batek eskatzen du, nik esango nuke minimo 5-6 biolin. Orduan egia esan proiektu honen ezaugarrengatik ja nik uste berez areto handi xamarretan edo egin beharreko zerbait dela. Ez dugu esaten agian egingo ditugu proiektu murriztuagoak eta orkestako bakarlari batzuk hartuta eta hola, baina egia da proiektuan ezaugarrengatik orkesta azkenean orkesta da. Esan ez da orkesta sinfoniko bat ez dazkaen lagun, baina 15 orkesta izateko 15 izan behar ditu. Eta horrek eskatzen du tamaina minimo bateko eszenatoki bat, eta areto bat, eta akustika ere, bai. Ja bukatzeko azken bi galdera botako dizkizuet. Lehenengoa, zergatik joan beharko ginak maskara ikustera? Nola defendatzen duzu zuen proiektua edo nola saltzen duzu kanpora begira? Mitoaroa ikustea jungo bazina, area joan behar zu, are gehiago, da, mitoaroako baina benetakoa, ez da, bidaiatzea iragana, eta garaikok eta entzuten zuen musika bera eta modu bera entzuteko parada da bidaia, ez? Hori izango zen reklamun bat. Nik uste, egia esan grabaketa batzukin ditugun egun hauetan, eta nahiz eta 3 egun besterik ezen saiatu, soinu polita dauka orkestak, musikari oso nadie, jende jatorra, giro polita dago, hori nik uste transmititzen dela publikora baita. Programan kontzeptua bera maskara danaz, maskara serioagoa, kortesaua eta herrikoia eta nasketa hori nik uste, ni adibidez, Xiberuko maskara oso zaldea izan ez txikitatik. Orduan ikuste, olako agosto bate bai, olako auditorio baten eta ikustea, eta orkestako musikari jotzea, eta polita izango dela. Eta beste alde, da, proiektu berri baten hasiera, estreinaldian nolabait, eta egia esan ikuste jende gehiena edo guztia, ilusio handiakin dagoela, eta, momentuz bi kontzertu bakarri dauzkagu, agian ez dakit gehiago gongo ote dien torkizunen, espero baietz, baina ni bazpada ez nuke galduko aukera hau. Aprobetxatuko dugu, bi kontzertu hauek pixka promozio egiteko, Kursalen eta Arriagan, otsailaren 26 eta 28an, okerrez banago. Gonbidatzen ditugu zetakekoak, ez da, pixka bat agian ikas dezaten. Eta azkeneko galdera. Ez, derkendu gabe, nijo nun, mitoaroa mi, no esate, hain nahi zola, ni nintzen hortarte jotzen ere errensamenduko laudea, eta bai, askoak esatzen, hostia, instrumento politxe dan da bar, da, ez? Osea, nahi naiz propio txantzeetan, baina bai, esatet, hola dalakoz. Azkeneko aia, bakoitzak hitz bat erabilita, deskribatu zazue zuen ikuskizun hau, maskara da hau. Latza. Ilusioa. Barkatu berriro azkena? Ilusioa. Vale, oso ondo. Mila esker etortzeagatik eta ikusiko gera bertan, Kursalen edo Arriagan ikusiko gera, eta mila esker etortzeagatik, Sabin. Baluarten marko da. Hoi da, Nafarroan bai. Bai, Baluarten ere. Ondo legoke. Dale, mila esker. Mila esker zuei. Aio ba. Beste bat arte. Bai, mila esker. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortzezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50,
Funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena. Informazio gehiago laboralkutxa.eu zen. Hau izan da gaurko saioa, mila esker guztioi gurekin egoteagatik. Bihar arte!